Kaixo ikusleak, gabon eta ongi etorriak berriro ere Hamaika Telebistako kultur zulora. Gaurko angilerekin nago, berak ekarriko dizkigu gaurko gomendioak, kasu honetan literatura izango da nagusi. Eta hasteko izen komplikatua daukan autorea eta hiri eder batera eramango gaituena, ezta? Bai, hiri eta herrialde sano polit batera. Bohumil Krabal, trenes rigurosamente vigilados, eta goaz Txeki aldera. Bueno, lehenengo kokatu dezagun egilea da, ba, behar bada Europako erdikaldean, 20. mendean gertatutakoaren personalizazioa. Gizon hau 1954ean jaio egiten da eta 1987ean hil. Beraz, Europako erdikaldean gertaturiko gertakari guztiaren testigu zuzena. Bai. Hau gizona, bueno, beti errepresaliatua, beti esango neukenik hori itxaia anglosajoiak erabiltzen dutena outsider bat, eta hori bere liburuetan erreflejatu egiten dena ondo. Askotan ekartzen dizkiguzu, ba, historiarekin lotura estua daukaten leberriak, zergatik erakartzen zaitu kasu honetan trenes rigurosamente vigilados? Hombre, behar bada historia eta esaten nuen 20. mendean Europan gertaturikoa da ardatz oso polita historia celebreak eta eraberean erakargarriak montatzeko. Eta Bujumil Krabalek oso ongi daki montatzen historia honek. Beti erabiltzen dau, nik ez dakit umore garratza esan, ironia, nik ez dakit zelan deitu, baina bere obra guztian zehar horre dira ezaugarriak. Umore baltza, pertsonai groteskoak, ironia, celebreak, detailetatik abiatzen da, eta holan eraikitzen ditu bere pertsonaiak bere obra guztian zehar. Eta kasu honetan ez da salbuespen bat, hemen be, partitzen du detailetatik, oso historia ederra montatzeko. Suposatzen dute gertakariak ez direla samurrak izango, baina horiek, zuk esan duzunagatik, ironiagaz lantzen ditu. Bai, baina ez da, nik ez nuke esango dala zehozer gogorra edo latxa edo ba, bidei destinon gertatzen dana edo ez. Hemen dira anekdotak esaten, bueno, ardatsa da, apurbet liburua bilostuz, ardatsa da herri txiki bat, Txekian, eta herri horrek deko tren estazio bat, eta hortik pasatzen dira Errusiako frontera nazien trenak. Alde batera provisioak eta armak, beste aldera zaurituak eta hildakoak. Orduan, aitzaki horregaz, eta tren estazioko langile bat ardatz izan da, eratzen du bere historioa. Esaten dotzut, oso personai celebreak, oso personai kuriosoak, bueno, protagonista, liburua esterakoan, komentatzen dozku, bere buruaz beste egitetik, saiatzea gaitik datorrela. Orduan, beraz, da bere reinkorporazioa lanera. Eta handik abiatzen da dana. Orduan, hor bere burunazketak, bere lehen seksu harremanak eukitzearen nahia, horrek zelan esango nuke, zelan implikatzen dituen besteekiko erlazioak, eta gero ja ari inguratzen duten guztiak. Herri txiki bat da, eta herri txikietan harremanak berdinak dira Euskal Herrian zein Txekian. Eta garai haietan ba oso herri imaginetan dut gurean modure zarratua. Eta hortik abia puntuz, sortu iten dau, pertsonaien galeria bat, vamos, increíblea, bere obra guztian zehar, segizon hau, zuzenbidetzan doktoretza izan arren lan askotan egin dau lan siderurgian eta bere zaletasun nagusia Pragako garagardotegi mitiko horietara joatea zen. Eta ezagutzea, ez dago modurik onena tabernan ezagutzea. Claro, baina hor ze jende mota ezagutzen duzu. Normalak. Oso normalak eta bere garapenean eta liburunetan be konkretamente
hor pertsonai oso celebreak, oso groteskoak, oso bazkenean sarmangarriak, heldutasun puntu batera llegetan dira, egiten dotxena eroek izatea, errebelatu egiten dira. Sinestezina dirudiena lehenengo kapituloetan, egia bihurtzen da azkenengo kapituloetan, eta honek guztiak zirenak, nik esango nuke inkluso kobardeak, eroek bihurtu egiten dira. Hori polita da, ez? Azkenean beti printxeak eta jarri dizkegute ipuinan ere eroe moduan, baina ikustea tabernan aurkitu dezakegun edo zen gizon emakume ere eroe. Nik esango nuke ipuinen alderantziz hemen printxeak sapo bihurtu egiten direla. Beraz, sapoetatik abiatzen gara eta, vamos, haiegetan da puntu bat, eroek direnak. Da oso, imaginetan dut eukiko duela bere egi puntua. Ez dakit esaten dutxut gizon honek bizi izan dauen Europako 20. Mende guzti hori, non ondik aterako zituen ideia guzti hauek, beha oso gauza interesgarria, oso irakurterreza, lenguai oso irakurterrezean, eta ez dago lan egitura metaforikorik eta adjetiboen erabilpen zehatz, eta ez, da oso hizkuntza normal batean idatxita, oso pertsonei normalak, eta oso asteburu batean irakurtzen den liburu horietako bat. Eguraldi txarra dagoenean, etxean gelditzeko. Hori da, edo playan, edo basoan irakurtzeko eguna pasagoa zenean. Eta Txekiena hasi gara, Praga inguruan, eta bagoaz Euskal Herrira Bernardo Atxagaren gana, hemen daukagu aski ezaguna, ez dugu aurkeztu behar. Ez, eta ez gara inore Bernardo Atxaga ezagutzeko, presentatzeko. Eta hemen dakarguna da Soinu Jolearen semea. Nik uste dut oso balore simbolikoa dekola liburu honek, ze egileak berak esan zuen alez ziklo bat zarratu iten du. Baban azten den zikloa, liburu honegaz zarratu iten da. Hemen Atxagaren ezaugarri guztiak kondensatzen dira liburu honetan, simbolizazioak, euskeraren erabilpen zehatza eta aberatza, betiko gaiak askotan ekartzen dituena, bai obabakoak, bai gizona bere bakardadean. Nik uste dut ez da hain besteak beste irakurterreza, baina oso liburu interesgarri eta polita. Betiko gaiak esan duzu, baina agian gure ikuslearen batek oraindik ez du ezagutzen, arraro egiten zai, baina oraindik ez du ezagutzen Bernardo Atxaga, zeintzuk dira Bernardo Atxagaren lan ildoak edo? Kasu honetan erabiltzen ditu obaba horren magia puntu hori, eta printzipala batez ere erabilpen metaforikoak, eta adibidez oso erabilpen metaforiko bat da euskerazko hitzak harri azpietan gordetzen dituenean bere alabentzako protagonistak, baina gero apurbe jorratuko dugu gero hori. Gero Euskal Herriko historia modernoaren ez dakit deskribapena edo belaunaldi baten bizipenen deskribapena esan genezakena, baina azken finean hori da magikotasunetik benetazkotasunera, nire ustez. Eta kasu honetan, pertsonaiak, zer kontatuko dugu, zer bizipen biziko ditu? Pertsonaia, David, euskaldun bat, Kalifornian dagoena, bere osabagaz, oso gaizorik dago, eta azten da idazten historia bat bere familiaren txako, bertako familiaren txako, ze haiek ez dute ezagutzen aitaren erroak. Eta hortik azten da jokua euskerazko hitzak harri azpietan gordetzen. Orduan horrek simbolizazioak direnak, ze normalean onomatopeikoak, berbo onomatopeikoak dira, edo gauza kuriosoak eta hortikoa soba bara. Esaten genuen mundu erdi magiko horretara. Eta gero gizona bere bakardadean gazlotuta azten da kontatzen, azten da oroitzen bere gazteria. Bere gazteria, bere herrian, obaban, gerra zibil ostean, apurbete indarrak azten direnean batzen eta hor kontatzen dozku, nik uste dut aitite amamai guztiok entzun diegun batez beherrietan zer nolako gauzak gertatu ziren. Ez dakit nok egiten zuen hau. Behar bada Bilbon edo hirietan gatxagoa dana hain hurbiletik esetutea,
herrietan oso hurbiletik esetu zen. Ba, bueno, ba, hori deskripzio historiko hori egiten duzu. Eta, berak, Davidek, pertsonai principalenak deitzen dau bere lagun bat, herrikoa, bere laguna bere bizitza osoan, laguntzeko kontatzen bere bizitza. Eta orduan, bien artean, egiten dute, ba, ibilbide historiko hori, bi ikuspuntu desberdinetatik, bueno. Ba, igual, larrezatea da, behar bada, bai. Ba, bueno, aski ezaguna azkenengo gaurko proposamena, Bernardo Atxagaren soinuko jolearen semea, eta bestaletik trenez rigurosamente vigilados, txekiara eramaten gaituen historioa, eta herriko pertsonaiak, baina modu interesgarrian aurkezten dituenak. Eta nik komentatuko nahiko nuke, Bojumil Grabal, bueno, hilda dagoela, komentatu dugu, baina bere obra nik uste dut berrikuspen bat merezi duela, ze badekoz beste liburu bi oso onak, Jo que serví al rey de Inglaterra, titula oso kuriosoa bera bebai, eta Una soledad demasiado ruidosa, eta honek hirurak irakurrita gizon honen ikuspuntu orokor potente bat izan aldala, eta 1978an honen bertsio zinematografikoak Oscarra irabazi zuela la mejor película en lengua extranjera. Beraz, ez dakit zaila edo erreza izango denik topatzea, baina badagoela filme bat liburu honetan oinarrituta. Autore interesgarria beraz, eskerrik asko gila gaurko gomendioengatik, eta zuek ikusleak badakizue datorren astean berriz ere hemen egongo garela literatura eta musika gehiagorekin. Ondo segi! Thank you.